Kultur, eh, a ber, kultur, eh, anistazuna buruz ari garen eh, UNESCO edion bezela, eh, kultura bera, tres bada eh, berrikuntza eta sormena sort, eh, karatzeko, jorratzeko lurza balean. Eta biharlo haue jorratzen diren einean, jazangarritasuna ere bermatzen da. Beraz, eh, lotura dakagu kultur ondarea, sormena, berrikuntza eta jazangarritasunen artia. Beraz, eh, ondoren, ba, dardenkian agertzen den bezala, ba, kultur ondareak bi nolabait, bi, bi arlotan bereiz daiteke, daizta jakin, eh, edozin kultur ondasunetan, bapillak egon ez da, batzutan e, nagusitzen da materialtasuna kultura materialtasuna ma ma eta hor dituzue adibide batzu, eta beste batzutan e, bereziki e, UNESCO 2003garren urtean onartutako hitzarmena e, e, ura ondoren e, ba ez, me, ez, mater, ez materiala garrantzi handi hartu du ere kultura dena dela, eh, eh, azkenean, bukatzeko, hori eh, agertzen den bezala, ba, kultur ondarea, komplexo hitzada, da, alegia, kultur ondarea dirazpen asko, balegara izan daitezke identitate bat ikustarazteko, adierazteko, baina hoi bai, eh? eta kontuan hartu eta zer gare jarri honetan, egingo eh, hitu zuen proposamenetan, bi E, ardatz e, kontuan hartuko ditugu. Bat, identitatea, edo eta bestia, jasangarritasuna. Hoi da, eskatezan ezan duna. Ezkerrik asko. Bale, eskerrik asko inaki. E, bueno, programa ezagutzen dezuten bezala, de ezagutzen dezutenak, ok, bak izute, e, inaki bueno, ba, aholkua ematen dula gauz hauetan, eta orduan, ba, bueno, segun ze proposamen egin, igual gehiago itzango ez zute belarekin edo, edo ez, baina, bueno, eh, nahi genuen ere, ba, bueno, aztea inaki gero berarekin itzik beden zute. E, bueno, eh, hemen batu ditugu igual parte hartzeko ba, arrazoi batzuk, E, bueno, e, guretzat programa hau ba, daditu, e, bere ezaugarriak esan dudan bai zala, adibidez, ba, bueno, egia da e, honetan parte hartzen dezutenok, azkenean komunitate bat e, osatzen dezutela e, urtero, eta, bueno, garrantzitu behiru ditzen zaigu hau azpemarratzea, egia da pandemiarekin, bueno, pizkat, e, bueno, e, eh, ezberdina izan dela, baina, bueno, eh, igual ja urrengo, urrengo bilerak ez dira online izango, eta ba, izango dugu, ba, bueno, aukera aurpeia jartzeko ez, eta, eh, eh, ba, bueno, sare hori benetan eh, ikusteko. E, eh, gero ere iruditzen zaigu, azkenean, e, eh, Europako kontseiluak, eh, ba, bueno, eh, proposatzen dituen gaiei esker e, eh, ba, jardunak diak izan deitzekela pues, eh zain, baina, bueno, erronka bat bezala es, azkenean ba, formatu berriak eh e, edo eragile berrikin parte lan elkarlan bat sustatzeko eta eh, azkenean bai ikusten dugu urten zehar eh, jardunaldiekin hasten diren programa batzuk badaukela badaukatela bere jarraipena, es e, Beste, beste urteetan, jardunaldie, bai jardunaldi kanpo Va bueno, va, gausa berriak egiteko gausa berri hoeie jarraipena eso como decía, al final nos parece también que participar en las jornadas es una oportunidad de... porque eh, se nos da como, bueno, unas nuevas perspectivas, una oportunidad de, de igual centrarse en temas que se salen un poco de de nuestro día a día, que nos lanza Europa, ¿no? Y que, y que, bueno, pues al final luego se traducen en programas que, que quedan, ¿no? Que, ¿no? que se hacen para las jornadas, pero que luego tienen su, su continuidad. Entonces parece que es como una, una gran oportunidad, ¿no? También de conocer a, a personas diferentes o la red que formáis al final las personas que, que, que participáis en las jornadas. También, bueno, el año pasado ya eh, y con el trabajo de Lane pues un poco también a nivel formativo pues con webinars, como se dice el año pasado, de marketing inclusivo, bueno, que al final es un programa que se traduce en, en un montón de eventos en otoño, pero que, que tiene mucho más. ¿no? Entonces nos parece interesante eh, subrayarlo. Pero bueno, Piscat ya concretó que ya salteco seres que encendan y ardenalí a E, bueno, askotan esaten dugu, askenean Gipuzkoako e, Furalundia sustatzen du programa, koordinatzen du, zabaltzen du programa fisiko bat, ez, e, ekitalde guztiekin, eta bai e, Gipuzkoako webgune, Kultura webgunean eta jardunaldiek dakaten bere webgunean ere e, eta e, bueno, koordinazioa e, bulego teknikoak egiten du, e, kasi gestion kulturaletik, ni, e, ni. etxe. Eta, bueno, lehen osan dagoen bezena, ba, holkularitzan dago beñaki harri eta, eta, bueno, Mondragon Unibertsitatea egin dela bi urte e, sartu zen programan, lehen taldea ekin, e, eta bueno, e, urte honetan jarraituko dute gurekin eta ardun nahi nun aurkeztu hemen dago Sara Rekalde. E, eta bueno, nola e, urte honetan ere lagunduko digute, ba bueno, Gaztei Zabaltzen programa hau ba nahi nun e, Sara agurtu eta bueno, pizkat hemen da hemen zaretenok ba pizkat ezagutzea Sara, Sara. Kaixo, kaixo guztioi, beste, eske, eta eskerrik asko, Ani, e, beste urte batez, placer bat da guretzako zuekin egon alistatea. E, batzuk ezagutuko nauzue, beste batzuek ez, ni sararrek alde naiz, lehen taldea gidatzen dut. Eta, bueno, hemen gaude, zuen eskuz e, bidai honetan e, akompainatzea, guzti egingo dugu e, zuen jarduera erakargarria eta divertigarria izan izateko, eta prozesu hau e, disfrutatzeko, baino Eh, Baño baita, eh, perchonengan, iristeco, eta, batecere, gasteengan, eh, alizateco, eh, activitateau, eh, iristeco. Eta, bueno, eh, mi nombre es Sara, Sara Recalde, eh, soy eh, quien dirige un poco el equipo de Lein, muchos me conocéis, otros muchos no, estoy aquí para tratar de ayudaros a todos y todas a disfrutar de este proceso, a hacer todo lo posible para que estas actividades eh, lleguen a cuantas más personas mejor, pero sobre todo con un foco más en especial a, a los jóvenes y, y nada que estiréis muchísimo de nosotros, de todo el equipo que tenemos que, que para eso estamos para ayudaros a todos y todas, así que nada súper contentos de estar aquí un año más y y nada, con muchas ganas de conocer conoceros a todos vosotros, volveros a ver a todos los que os conozcamos y a tratar de apoyaros una vez más y aprender mucho los unos de los otros. No son dos que Cascos, Sara. Eh... Bueno, Jarraíceko eh... va a ser escaízende en Arequín, es atenduna, es que han difusión, suen equita el día que lo. difusio ematen zaie Europako ondarea webgunean dela e, ba bueno e, Gipuzkoa Araba eta bizkaia batzen ditun e, web programen e, webgunea eta gero baita ere lengurtean eh ba hasi ginen baita ere eh guztiak zabaltzen e, Gipuzkoa kulturako webgunean, ez ikusten genuen ba bueno azken finean e, garrantzitsua zela jardunaldiak ere bere espazio online neukitzea ekitaldi bakoitzarekin webgune batean, ez? E, eta, bueno, baita ere edabideetan, dakizun bezala ekitaldia ekitaldi aurkezten da e, pretsa aurreko batean iraian, eta gero, ba, esaten bezala, ba, katalogoa, e, ba, katalogo bat argitaratzen den, sustatzen diren e, ekitaldi guztiken, e, pasatako urtean argitaratu ziren eh, mila ale inguruan. Eh, eta ale hauek zabaltzen dira, ba, gipuzko e, osoan, ba, kulturetxeetan, kiroldegietan, bueno, le, azken urteak bizkat arraroak izan dira paperarekin eta bar, bak izonten bezala, pandemiarekin, baina, bai, ba, elkartetara, hainbat e, lekutara, e, e, bidaltzen dira katalogo hauek Eso, como decía, se, se ofrece la difusión del programa. Las personas que participan eh, pues tienen la oportunidad de que su actividad salga pues, en la página web de Guipuzcoa Cultura, en los medios, a través del envío de notas de prensa que se hacen, de la presentación que se hace a medios general y también de la página web que hay, eh, que bueno, es un poco como la sede online de, la, de las jornadas, de las cosas que pasan en los tres, tres territorios. Y luego con el catálogo que que se publicaron unas 10.000 ejemplares que se distribuyen por todo Hipócrates. Por todo eh, bueno, aquí algunos ejemplos de la, de la difusión que, que tienen las actividades que, que participan en, en las jornadas. Luego hablaremos más específico de, de la difusión del año pasado, pero bueno, que sí que nos parece importante subrayar que se hace también un, un esfuerzo ¿no? en, en, en visualizar las jornadas, sí que es verdad, que siempre se puede hacer más, siempre tenemos esa sensación, pero bueno, siempre, cada año intentamos hacer un paso más ¿no? de, de, para intentar que, que, que estas jornadas lleguen. Eh, y una de esas cosas es la difusión online, que se hace pues, a través de los canales de buzco de cultura y luego existe también unos eh, redes específicos del programa pues a nivel Euskadi como decía que son daria Euskadi y GP Euskadi en, en Instagram donde bueno eh, pues eh, al final ya hay una pequeña comunidad sobre todo en Facebook de, de seguidores de las jornadas bastante fieles y bueno sobre, siempre es un, un buen escaparate y también es como un, bueno, un aspecto que, que, es, que se quiere reforzar cada año ¿no? eh esatenun bezala eh azkenean promozioa sare sozialetan egiten da ondaria euskadi eh orrialdei orrialden bidez dela ba, bueno, euskadi mailako sareak eta gero baita ere kultura dituen sare sozialen bidez eh bueno pizkat eh, labur bilduz zer eh, da zehazki egin behar dena ez eh jardunaldietan eh, parte hartzeko hemen dakagu laburpen bat, nahiko, bueno, argia iruditzen zaiguna. E, azkenean, bueno, beti bezala ez, garrantzitzuena idei bat eukitzea da ez. E, gero e, urte honetako gaia aurkezten egunean, bai, emango ditugu idei batzuk ez, baina, bueno, pizkat gaia behin main gainean eukita, ba, bueno, ba, e, idei bat e, bilatu, idei honi forma eman ez, azkenean hor pasatzen dugu denbora pila bat, ba, definitu, ze nolako jarduera egin nahi lortu nahi gauzarako, toki bat e, bilatu, data bat, ordua, bueno, ba, e, zehaztasunak e, erabaki. Eta gero e, prozesua, e, e, bueno, parte hartzeko prozesua egiten da dena online, ez? Azkenean, e, bi, bi egun barru zabalduko dugu parte hartzeko epea, eta Gipuzkoa Kulturako webgunean aurkituko dezute formulario bat, eta formulario horretan, ba, bueno, e, egin behar dena da informazio guztia e, ipini, e, ba, lehen da osan deguna ez tokia, jarduera mota, ze jorratuko dena saldu, ba, nola zabalduko den ondarea saldu, eta gaiarekin daukan lotura pizkat esplikatu. Eta, e, bueno, hori, e, e, eh, prozesu prozesu formulari hori egiterakoan, azkenean egiten ari garena da eh, programaren lehenengo bertxio bat landu, ez? Eh, e, gero fizikoki argitaratuko den programa horren, ba, bueno, lehen bertxio, lehen berxio bat eh, eh, ikusi, gero egia da e, eh, gauzak aldatu daitezkela, eh, baina hori izan da, eh, proposamena nahiko landua egon behar da E, formulario hori bidaltzeko garaian. azkenean hori izango da programan azalduko den informazioa. E, eta, bueno, pozes nontan, e, Iñaki Arrietaren laguntzarekin, ba, onartzen ditugu proposamenak, edo, ba, agar bikusten ez badi proposamenak, ba, bueno, pizkat antolatzaiekin zuekin hitz egiten dugu, e, ba, adosteko pizkat nola, nola bueno, aldatu edo forma eman diezaio egun ekitaldi horra horri ba, parte hartzeko, ez? Hon hartu eta Eta, eta, bueno, gero badaude gauza os, konkretuagoak, behar ditugu logoak, e, ekitaldia ilustratzeko argazkiren bat, eta e, hori da fiskat e, egin behar den, bete behar dena. E, gero emango ditugu datak, baina e, gure ideia da bueno, well, so, bi, bi, egun barru alduko dugu epea, bidaliko dizuegu egu esteka noski, eta e, eh, ekainaren bat, mm, ekainaren lehenengo egun arte eukiko dezute denbora e, eh, proposamena bidaltzeko. Eh, eso, como decía, este es el, el, proceso de participación es sencillo, bueno, eh, está todo a través de la página de Puzcoa Cultura, empieza con una idea, ¿no? que muchas veces es lo más difícil, Bueno, una idea que, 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 que abarque un poco la, la temática de este año, la sostenibilidad y el patrimonio, y luego pues, ir concretando ¿no? esa idea pues, con cómo la vamos a, a trabajar, en qué formato, en la fecha, en qué lugar, las cosas más, eh, cómo se va a materializar ese evento, ¿no? que a través del formulario que luego explicaremos, luego eh, bueno, hay que rellenar una serie de informaciones y con eso ya se elabora una primera versión de lo que es. Eh, la propuesta que luego irá en el folleto muchas veces esa propuesta no, no cambia, ¿no? hay veces que bueno, cambia la fecha o cosas más concretas, pero bueno ese es un, pro, un poco el proceso, se envían también fotos para ilustrar la actividad logos, eh, y bueno eh, con Niña Quiarrieta solemos trabajar en las propuestas, en ver que todo tenga una unidad que cubra bien lo que es la temática, y bueno, si vemos hay alguna cosa que, que no acabe de funcionar, solemos hablar con, con las personas que han enviado la propuesta para, para llegar a un, a un acuerdo, ¿no? Eh, y bueno, ya ja, eh hasiko 2021 bateko edizioaren, ba bueno, informazio batzuekin. Eh, eh dakiz dakizuten bezala edo bueno, batzuk igual ez dakizute, baina bueno, lengu urtean 2021 batean eh landu genuen gaia izan zen eh jasangarritasuna ta inklusioa, ez? Eta eh, ir, eh, bueno, eh, egin dugu, bueno, online taldekoak egin bideo bat, eta jarteko dut, se, igual, eh, beti irudiak ere asko kontatzen dute ez, eta beraiek lan dute hau, eh, ba, bueno, jardunaldiei amaiera emateko, eta nahi nondipiñi, eh, YouTube-ek nahi nun. Cultura, Escura Barri, ETA Inclusivo Agopad, sustar de arenaldi. Este año, más que nunca, comprometidos por promover una cultura accesible y inclusiva. bargatu, eh? Zerbait gatatu da nire pantaiarekin eta ez duzutela ikusi, ez? Eh. <tipa> Cultura, escura barril, etai inclusivo agopat, sustarter en Alde. Este año más que nunca comprometidos por promover una cultura accesible inclusiva. Bueno, gero bidealiko diz, dizuegu bideoa ze ez dakit ondekuzi ez duten, hau beti edartatzen da, ezaketan ezunean ond, dena ondateratzen da eta gero zuzenean ez. <laughs> Aner, mikrofonua. Markatu, markatu. Araso teknikoak sartu dira eta ez dira ateratzen. Bueno, eh bideo ez dakit oso ondo ikusiteko ikusi dezuten bideoa, baina bueno, bidariko dizuegu eh gero eh aurkezpenarekin batera. Eh bueno, lehen urtean eh lehen urteko jardunaldiak azkenean, ba eh 128 ekitaldi antolatu ziren. Y luego, Itamar, y Antolat, Yartus, Parte, Taskenean, eh, Va bueno, mi, eh, Milla Lagún, Va tu Eso, como decía, el, el año pasado, pues, eh, las jornadas se celebraron como en 35 municipios, 128 eventos, un, unos 70 organizadores y al final, pues bueno, como unas 2.400 eh, personas participaron en las, en las actividades. Eh, sí que es verdad que el año pasado el tema de la accesibilidad y la inclusión supuso un reto para, para muchas personas, pues porque no era, no era un tema... Era un tema, bueno, que, que suponía bastante trabajo para la, las personas que organizaban las actividades. Y, y bueno, eh, sí, que, sí que hablando con las personas que participaron, pues bueno, fue difícil en algunos momentos marca i Parece que estamos teniendo algunos problemas. Vamos a intentar resolverlos. Ane, tranquila, que seguro que ya esto se pone, se pone en marcha. Sí, estás sin, sin micrófono. En este momento creo que no se, te, no se te oye. Lo que ocurría es que no podíamos compartir el resto de la presentación. Nos hemos quedado en el vídeo, pero ahora sí te estamos viendo. Vamos a ver. Es que es ricasco. Llevar que a tu, eh no sé qué ha pasado. En el ordenado, yo ha dicho: No quiero volver. Baña, y usted ya, y que usted me distraiga de la onda Aquí se me ha ido con el gato, eh. Barkatu, eh? hauek, beti ez dira inoiz gertatzen. <laughs> eta gertatu ez behar direnean dira. Dinean, bueno, esaten nun, eh? Azkenean, 2008 bateko gaia egia da, ez zela erraza izan, eh, inklusioa eta erizgarritasuna, eta eh, bueno, hori ba, bueno, nabaritu zen e, eh, ekitaldi gutxigo antolatu zirelako, Baina, bueno, e, eh, guket posi gaudez, eh, azkenean antolatu ziren gauz asko, iruditzen zitzaizkigun, ba, bueno, kalitatezkoak ziela, ez? Eh? Azkenean, E, ba, bueno, ba, e, desgaitasunen bat dakaten pertsonekin lan egiteko garaian edo beraiei zuzendutako ekitaldiak antolatzeko garaian bueno, egin beharrezko lana handia da, ez? Eta, bueno, e, baita ere, ba, bueno, bidali e, dizkiguten komentariotan ikusi dugu, ba, bueno, batzutan, ez zela lortu, ba, naiz, mm, ba, bueno, Eh, parte de Artsa decía que el año pasado fue un reto la inclusión y la accesibilidad porque fue difícil eh, bueno mm, ofrecer un, un evento eh, inclusivo y con, y con medidas de, de accesibilidad para muchos suponía pues quizás una primera vez eh, haciendo otros, para, haciendo este tipo de eventos, para otros no, pero bueno no, no era algo como tan sencillo como otros años ¿no? También es verdad que mucha gente nos ha dicho que, que fue un reto bonito, ¿no? que al final también las jornadas fueron una oportunidad para trabajar en una, en una vía in, eh, interesante del programa. Y bueno, sí que es verdad que pues, eh, esto sí que trajo algunas dificultades a la hora de, de atraer público, ¿no? que quizás eh, no se consiguió pues, eh, dar con esos colectivos o que esos colectivos se acercaran a, a, esa, a, esa, a ese evento. ¿no? Eh... Bueno, más para hacer un poco, haceros un poco la idea, el año pasado, eh, como sabéis, eso fue la accesibilidad y, y la inclusión en el tema. Eh, se hizo bueno, eh, un esfuerzo también en que el programa eh, fuera, bueno, tuviera esos eh, criterios de accesibilidad en cuenta y que se pusiera un poco el énfasis en a qué colectivos estaban dirigidos esos eventos. Eh, personas con, diversidad, eh, con, con discapacidad visual, personas con, con discapacidad auditiva, eh, personas con movilidad reducida. Bueno, al final digamos que el mosaico que, que se nos quedó eh, es un poco el que veis en pantalla, que mm, eh, fue muy, muy diverso eh, como, como el propio, la propia temática, y, eh, pero sí que es verdad que bueno, la... Hubo muchas actividades que están dirigidas a personas con discapacidad visual, muchas otras a, a personas con discapacidad auditiva y con movilidad reducida, eh, otras también que trabajaron la inclusión y la, y la discapacidad de cognitiva. Esto es un poco cómo como quedó el, el esto. Y Rosaten, en un a las que nean fusión, a. eh, bo, bueno, eh, eh, di, eh programa fisikoa banatu zen, eh, hainbat lekutan. Urten, eh, urtean bai egin genuen, bueno, alegin berezi bat eh, gizarte kolektibo eh, ba, bueno, bidaltzen informazioa eta eh, baita ere beste kanal batzuk edabiltzen, bueno, eh, bueno, jardun jorratzeko egon ginen eh, kontaktuan hainbat, eh, bueno, era... Eh, gizarte elkartekin, e, eh, federazioekin, eta, e, eh, bueno, beraiei ere pertsonalki zuzendu genien programa, beraiek ere, ba, bueno, azken pinan e, eh, os, ben, e, eh, kontaktu estua dakatela kolektibo hauekin, eh, i, eta gero, baita ere, e, eh, jardunaldietako programa, eh, argitaratu zen eh, diseinu irizgarri e, e, irisgarri batekin, gero, bueno, ikusiko dezute, baina, bueno, osea, alegina egin zen, ba, e, programaren edukiak irizgarriak e, irisgarriak izaten, baina baita ere, bueno, eman e, genien difusio hori alik eta irisgarriena izaten, ez? Gero, bueno, ba, oiko web instituzionaletan egon zen programa, kulturkiriken, gipuzkoa kulturan, eta bar eta esaten un bezala, berrikuntzen artean ba, e, online katalogoa e, den sorkuntza, hemen ikusten dezute, gero baita ere esaten una, e, irisgarritasuna, ba, bai ikitaldea garatzeko orduan, eskatzen ziren, bueno, ba, e, neurriak sekaten ikitaldiak, urte honetan ere, hildo e, berean jarraituko dugu, e, azkenean leheno izaten duen bezala jardunaldiak, ba, bueno, eh, eh, albidatzen duten dituzten prozesuak, ba, bueno, eh, geratu alizateko, ez. Eta, bueno, baita ere egon zen, eh, eh, elkarlan bat habla radio hainbat, eh, elkarrezketa antoratu ziren, ba, bueno, ezberdin eh, batzutan, Eta, bueno, egin zen eh, lan lehen taldeak egin zuen aurkezpen bideo bat. Eh, gero parte hartzaileen artean, bueno, na, eh, magarria eh, jardunaldietan parte hartzen duten, bueno, jendiak ez, azkenean jardunaldi hauek egiten dira publiko, ha, ah, ba, bueno, izateko gure ondareaz, ba oso oso posik eh, geratzen dira gure inkesten arabera oso azte betetze maia altua dakatez. Gehienek not altua ematen dute e, ekitaldiei eta askotan esaten dute o, bueno, gustatuko litzai ekela horrelako gehiagotan parte hartzea. Ez. E, gero, bo, bueno, e, pizkat publiko honen adin astertzen baditugu, ba ikusten dugu bueno, e, eh, publikoa nahiko heldua dela, baina bai urte honetan nabaritu dugu 2020arekin alderatuz, ba bueno, eh, adintarte gaztea pizkat hasi egin dela, ez? Es se aski 11 urteko bueno, jende gehiago gerturatu dela antolatutako ekitaldietara e, baina bai egia da, bueno, azkenean Jardunaldiak dakaten el, e, publikoan nahiko heldua dela. E, gero, bueno, dakizuten bezala Jardunaldiak ukatzen direnean zabatzen dugu inkesta bat, zuen iritxea jasotzeko, eta, bueno, hemen ikusi dugu, ba, euneko e, lauro ba, bueno, ba, rebekatuko luketa, luketela, Gero, lehen osaten genuen bezala, jardunaldia, ba, bueno, e, aukera bat da, ezoiko publikoak e, bilatzeko edo erakartzeko, eta, bueno, ba, berrogeita amabia esan zegun, ba, nabaritu dutela, ez. E, azkenean lehengo urteko gaiarekin lotuta, ba, bueno, pa, pertsona gorrak adibidez, edo goita urteko emakume gehiago, ba, bueno, hori ere baita ere, ba, antolatzen antoratzen dezuten ekitaldiaren arabera, ba, aldatzen da, ez. Eta, e, bueno, ba, gero, bai urte honetan, e, porzentai Galdet, beti galetzen dugu ea e, interesatzen zitzaizuen publikoa erakarri dezuten edo ez, ez ekitaldi hauetan. Eta bai, egia da, lehen urtean, e, bueno, ba, hau ez zela oso erreza izan, ez lehen osaten du nuen bezala, gizarte kolektiboekin lan egiteko garaian, ba, bueno, e, ba, nahiko berezia da, ez? azkenean elkar lan bat egon behar da, Eh, es de bueno, este público batequín de la Neiteco Besala, esa eh? Neiteco era esverdeñada, eso decía que al final eh, siempre después de las jornadas enviamos una encuesta y eh, recogemos un poco vuestra información para, con la intención de seguir mejorando el programa y bueno el año pasado sí que eh, una de las cosas que, que nos decíais es que bueno sí que notabais un incremento de de públicos diferentes a los de siempre sobre todo bueno personas de, pues, con discapacidad que al final bueno era un poco por donde iba la temática del año pasado y también esto fue como quizás una dificultad no a la hora de llegar a, al público porque al final a la hora de trabajar con, con personas de, de bueno con con diversidad funcional pues no, no es hay que hacer un trabajo previo importante, ¿no? No, no porque hayamos puesto un intérprete de lenguaje de signos en nuestra actividad, significa que vayan a venir personas que, que lo necesiten. ¿no? Un poco digamos, recoger eso también es verdad que es una primera experiencia y bueno, que yo creo que también es mucho aprendizaje. Eh, bueno, eh, positivo, eh, jarduna bizitan parte hartzeko barra ba, gaiaren gatik, lehen osaten genuna ez, ba, erronka bat delako, aukera delako gauz ezberdinak egiteko, e, eta bar. Eta, e, bueno, gero baita ere gustatzen zaigu pizkat autokritika egitea, ez, eta, e, ba, menon jaso batzuk. E, ba, bueno, batzuk esaten dezen uten, ba, bueno, irisgarritasuna eta inklusiona e, kartera iristea izan dela gabezi bat. Egia da, lehen dela ipatu gaztuz zait, baina, e, e, eh, sustatu genuen programaren bertsio irisgarri bat egin behen PDF irisgarri bat, non, ba, bueno, pertsona, ba, PDF-ak irakurtzeko erabiltzen zituzten e, eh, gaiuak, eh, bat ez ere, ba, mendez gaitasuna dakaten pertsonentzat, ba, prestatuta zegoen, ez? Azkenean, diseinua aldatzen da, eh, ba, bueno, eh, aparatu hauek eh, dena ondo irakurrializateko. Eta baita ere egin zen, eh, brailez e, testu txiki bat, eta e, ba, elkarte e, jakin batzuetara bidali zen, eta, ba, bueno, bepizkatele zabaltzeko ez, beraiek bere, bere, bere dena jaso alizateko. Eta, bueno, bueno, gaiaren kritika bat, de difusioa, bueno, difusioa beti izaten da erronka, ez, azkenean, e, udazkenean ere gauza pilo bat gertatzen dira, eta, bueno, baina Betty Gaude o Betseco Asmoarequín. Eh, algunos de los Lorgobros, pues bueno, algunos dicen que, es una, que, era, que era algo en lo que no acertamos la, la difusión, otros que sí. Eh, bueno, que es una manera también de hacer autocrítica, ¿no? de, de ver que los equipamientos no tienen, supongo, eh, claro, por la temática que tocaba el año pasado, ¿no? que era muy específica. Eh, y bueno, que también que se ha, se ha adelantado en la difusión online, como decíamos que el año pasado todos los eventos estaban en la página de Ipucua con la flexibilidad que se suponía, con todos los cambios que hay, ¿no? porque al final el papel es algo estático y en online tenemos un poco más de flexibilidad. Eh, bueno, ya en Astengea Urteco Gayarekin, de aquí su la Hassan Garritas una y se hango de go, Y bueno, eh, iru, luralde, kados, turuten, eh, lelo, aedo, y se hango de ondare, aloratus, gozatu, patrimonio sostenible. Bueno, píscate y te, bueno, eh, gui, eh, sí, con hacer un guiño ¿no? al, al carácter eh, de disfrutar que tienen la, las jornadas. Eh, entonces, un poco cuáles son los objetivos de este año. Eh, bueno, difundir, eh, difundir el patrimonio de una manera, eh, bueno, disfrutar del patrimonio de una manera sostenible, ¿no? Y nos parecía como importante subrayar la, la importancia que tenía el cuidado del patrimonio para que les llegue a las nuevas generaciones, ¿no? Cuando hablamos de sostenibilidad, hablamos de futuro y hablamos de, de preservación. Eh, luego también eh, otro de los objetivos de este año es que se sigan los criterios de sostenibilidad a la hora de, de organizar las, las jornadas, que sea un poco como esa oportunidad de, de tener, bueno, de, de, de buenas prácticas, digamos, en este sentido. Y también eh, se, la idea es vincular las jornadas con los objetivos de desarrollo sostenible de, de la ONU, que parece así como un, un gran reto, pero bueno, eh, sí que es verdad que la Agenda 2030 y sostenibilidad son como mm, que, van, que van de la mano, ¿no? que, que cada vez se, se escucha más y lo tenemos como más eh, en la cabeza. Y, y este año, con el tema siendo el que era, pues bueno, nos parecía que era muy adecuado. Eh, somos conscientes de que estas eh, bueno de que pueden ser un poco nuevos para, para para algunas personas lo de los objetivos de desarrollo sostenible o que igual se hace un poco raro cómo encaja esto en las jornadas pero bueno la idea es que de aquí a unas semanas eh, organicemos un webinar un poco para para tratar este tema y un poco aclarar aclarar dudas ¿no? eh, bueno o se hacen unas que eran urteoneta bueno hassan eh, es una da, bueno, ba, jorratu kodegun e, gaia, eta, bueno, ba, jasangarritasunari ari buruz itzaiten degunean, ba, etortzen zaigo burura, ba, bueno, jasaten irizpide, irizpideak, ez? E, amaz azpidira, oso ezberdinak, eta, bueno, e, esbar, barkatu, ez, garapen jasangarriko buruak, barkatu, oso ezberdinak dira, baina, bueno, e, gure ideia bai dela, ba, e, e bat e, antolatzea ba, honi buruz hitz egiteko eta ideiak emateko eta pizkat zalantzak argitzeko ez. Eta, bueno, ba, ekitaldien elburua urte honetan izango da, ba, bueno, ondarea, bueno, ba, bestea eta bela ba, honen ba, liberri emateko aukera ez hori azpimarratzea. Eta, bai, bueno, gustatuko leitza edizio honetako ekitaldiak, bo, jasangarritasun irizpidea jarraitzea ez. Horretarako, E, bueno, lehen ez deta ipatu, baina e, jardunaldiak e, badakate bere parte hartzeko gida, eta e, urtonetan ere argitaratuko dugu parte hartzeko gida berria, eta bertan aurkituko dituzue, ba, bueno, jarsan garritasun asko. E, hau da, bueno, e, ekitaldi jasangarri bat antolatzeko garaian zenolako gauzak hartu behar ditugu kontuan eta, eta bares fiskal bueno, laguntzeko se badakigu batzuetan batzuentzako fiskal izango dela. E, bueno, e, gero leno dudan bezala eh lengurtean inklusio eta irisgarritasuna jorratu genun eta ja lengurtean on egiten genunean argi geneukan eh ba bueno, jasangarritasuna eta, eta inklusioa eh zela 2021eko gaia baina bueno, E, geratuko zela, ez, e, gugan e, lan egiteko modu hori, ez. Eta ardun, e, urte honetan ere bai, gure gure da argitaratzen dugun e, programan baita ere jasotzea ze jasangarritasun neurriak dakaten, dauzkaten ekitaldiak. Eta, bueno, honekin batera ere, lehen hau da, edo handa esala, jasangarreko elburuak, eh, Baitare eh, Espimarratu, el Buru Arequim Datos va a quitar el día, y el día Hasan Bueno, como decía, este año seguiremos trabajando eh, por, un, por hacer un programa inclusivo. El programa seguirá siendo un PDF accesible y también incluirá las medidas de accesibilidad que, que tienen los eventos. y a esto se le suma los objetivos de desarrollo sostenible como decía antes tendremos una sesión especial para, para hablar de ellos y luego también que queremos invitar a que los eventos que se organicen sean sostenibles ¿no? que muchas veces igual con un pequeño gesto ya podemos hacer que vamos podemos, podemos contribuir a la, a la sostenibilidad y para eso en la guía de participación que, que vamos a, a publicar este año y que os enviaremos bueno ahí están recogidas algún algunas ideas eh, gracias eh, también a la participación de, de la Dirección de Medio Ambiente de Diputación. Eh, bueno, pues o sea, aquí justo hablamos de la, de la guía, este lo he explicado. Bueno, eh, le nos dando una mesa la parte de guida bat eh, argitaratzen dugu urtero, eta urte honetan, ba, jasangarritasun ari buruzko atal txiki bat eh, eugiko de zute, eh, ba, esaten un bezala, ekitaldiak era jasangarri batean antolatu balizateko, ez? Eh, bueno, eh, eta orain fiskatz eh, aholku batzuk emateko asmoarekin edo eh ekitaldi batera jasangarri batean ba zabaldu bal izateko, ba, bueno, parte hartzeko bidea honetan aurkituko dezute, baina bueno, hemen labur pentso txiki bat jarri dut. Eh, oso importantea dela hasieratik eh, kontuan izatea jasangarritasuna, ez ez izatea azken bueno, pausoa edo ja bezperan eh, pentsatzen egun zerbait, ez? Azkenean hasieratik egiten badegu ba asko zerrezagoa delako eh, ba, bueno, dena ondo ateratzea eta benetan zerbait jasangarria egin ez? gero baita ere, ba, bueno, e, gero sustatzerako garaian, ba, neurriak ondo ezagutzea eta baliabide hauek eh, on, Bueno, bueno, el valía vida en árabe la antolacea. Eta agero va a va, bueno, piscat eukidegun, ingurumenian eukidegun era geña asterceas. Piscat conscientia, quizateco, va gure quince Eso, como decía, algunos consejos, pues bueno, que en de la guía, pero sobre todo que es importante tener en cuenta la sostenibilidad desde el principio, ¿no? que no sea algo improvisado que, que, ten, que pensamos la, la víspera, sino que si desde el principio lo lo hablamos y lo pensamos, pues bueno, será mucho más sencillo y será eh, mucho más real no llegar a, a hacer algo sostenible. Y a la hora de, de hacerlo, pues también tener en cuenta las, la, los recursos y al final de la actividad, pues realmente de evaluar ¿no? y ver qué, qué impacto hemos tenido en, con, con nuestro evento en el medio ambiente para, para ser conscientes sobre todo ¿no? y poder seguir mejorando. Eh, ez de, hau esplikatu dut, Irizgarritasunarekin jarraitu jarraituko degula, garapen jasangarriak ere izpide izango ditugula, eta, bueno, ba, e, webinar degula honi buruz eitze egiteko. Eta, e, bueno, e, gai honi buruz e, pentsatzen eginen bitartean, eta e, Europako batzordeak ere argitaratzen du e, gida bat, e, ba, bueno, Iruditzen zitzen egun importantia, azkenean, E, ekiten ditugun ekitalditin, bueno, beti, ez, urtero, baina jakin mina piztea pistea, ez, eta esperientzia bartekatu bat igual izatea. Azkenean hori baita ere, ba, bueno, anpatia az, zabaltzen du eta, bueno, aniz gure, bueno, publikoa ematen die, bo, aukera bere, bere ingurua, bere ondarea ere, ba, bueno, e, sen, bueno, eta e, valorian jartzeko, ez eta bueno, baita ere iruditzen zitzaigun importantia urte honetan ere etorkizunaz hausnartzea. E, ez azkenean jasangarritasunan pentsatzen dugunean beti e, buruatzen zaigu hori, ez? E, buruz hitz egiten ari garela, ez? Gure iragana erabili etorkizunari buruz hitz egiteko, no labait labur bilduz. como so, decía, sí que cuando leíamos sobre esta temática y con las pautas que daba Europa, Eh, nos venía mucho a la cabeza pues pensar en el futuro, ¿no? en, en, en la construcción del mundo ahí como se ve en la, en la imagen y, y bueno en, en las nuevas generaciones como una oportunidad de utilizar como nuestro patrimonio para, para reflexionar sobre, sobre el futuro. Eh, bueno, beti de gu jardunali importancia Eh, lehen urtean ba, beste kolektibo batzuetara urbiltzeko, burtuen e, eh, anistazun funtzionaz lazituztena, baina bueno, burtuenetan ere izan daitezke ba, beste erabateko eh, eragileak. Ez. Ezkenean askotan betzatzen dugu, ui, ezki igual guk ez daki guain beste gaiontaz, baina norbaite, norbaiti urbiltzen bagea, ba, bueno, errezagoa da zer, zerbait eh, polita itea, ez? Bueno, como decía, que muchas veces parece que igual no sabemos sobre un tema, pero que si nos acercamos a determinados colectivos o asociaciones, bueno, pues nos puede ayudar y nos puede dar una perspectiva nueva y enriquecernos mutuamente, ¿no? E, bueno, también, ¿también Harry tu y ser Bachuk, se buraten si va bueno, gaiontas pensatzen en unidades. Leenengo eta bueno, que ustedes se te pensala, aunque es pena de nada berdia es es que neanda buraten segun coloria eta eta gaia ez ondare naturala. Ba, bueno, e, iruditzen zitza igual ere ondo zenolako aktivitatea, ba, bueno, eukiz, ez, eukiz erkatela, ba, loturaren bat ondare naturalarekin, ez? Pues, ba, so koloreak bildu, tartelanak sortu, edo txurien kantua identifikatu, eta, bueno, egure ondare e, musika ondarean eukit duten beragina aztertu, bueno, hildo ¿no? tic a gascoeta naico escura de tu un gausa que ateraites que la es decía que el patrimonio natural puede ser este año una de la, de las temáticas en las que vayan nuestros nuestros eventos pues recogida de, de flores eh, eh, bueno eh, escuchar el canto de los pájaros y ver qué, qué tipo de, de de bueno repercusión han tenido en nuestras en nuestro patrimonio musical. Quiero baita ere eh bueno, Lennes le no aitatu den bezala, es eh askotan ere gure iraganari gure, eh begira eh, jartzen bagara. Bai, aurkiditak egola jasangarria ba, ga, eh, diren gauza asko, pues, ez, Ba, bizimodu askenean gure gure bizimodu bizimodu jasangarria gure arbasoek en su tenes, ¿eh? ...eta... ...eh... y ...ba, bueno, a Isandaite la gana... aukerabat, bat... ...etorquís una bebida... ...eh... pues... bueno... Eh, ...que... ...es... ...al final muchas veces... ...si miramos atrás ya vemos que había como muchas... ...maneras... Eh, ...sostenibles de hacer... ...de hacer las cosas... Eh, ...siglos atrás que igual ahora nos hemos olvidado un poco y parece... una novedad la economía circular, pero si si miramos a cómo se hacían las cosas antes eh podemos encontrar muchas muchas claves, ¿no? de las que ahora hablamos en eh, la sostenibilidad. Eh, luego también Irgensitza egun igual komunitatekin ere lan egiteko aukera bat izan zitekeela, ba eh ba, bueno, mm, baita ere transmititzeko eh jasangarriak diren Eh, Gaussack, va divides eh, eh, Bircicla, Bircicla tu era Virgenes y un Edo Papera Escu, seguite coprocesu a eh, bueno, va a dar la de eh, este LAN no? o sea, decía que al final también se nos ocurría que igual se puede trabajar con las comunidades en, en bueno, talleres, cosas de reciclaje, de poner un poco en valor lo que tenemos. en eh, quien que no y, y, y de fomentar un, un, un consumo como responsable sostenible y, y hacer talleres de reciclaje por ejemplo de objetos de eh, creación con, con piezas en desuso bueno que hay muchas cosas que se pueden hacer en ese sentido eh, luego maitare, eh, va bueno eh, comunidad taking heart va a dividir si si te bueno y sánchez que la eh, aukera bat ba, bueno, mapa berriak sortzeko, gure ere ondarelekoekin, edo tora, turismo jasangarria eh, eh, sustatzen duten eragilekin lan egiteko, edo, bueno, hau, bitxikeri bat, baina eh, badago gauzat dela plogina, dela eh, eh, suedian eh, sortu zen ekimen bat dela, ba, bueno, korrika egin eta zaborra jaso. Orduan, e, eh, iruditzen zitegon, bueno, ba, kombinazio kurioso bat izan zitekeela, horrelako ikitaldi bat antolatzia ba, ondar ere mu batean. Ez? Azkenean, beti ikusten ditugu lekuak eta azte guai, zepena, nola dago nau? Ba, bueno, pizkat eh, zerbait egin hori buruz, ez? Es? Eso, decía, pues, otra, otra cosa podía ser, pues, bueno, organizar creación de mapas diferentes, de entorno, a entornos naturales, y que tengan, quizás, una huella... patrimonial importante o trabajar con eh, turismo responsable, sostenible o hacer blogging, que es esto de recoger basura mientras corres y por qué no hacerlo en un entorno patrimonial. Bueno, cosas curiosas. Estos son solo algunas ideas, pero bueno, un poco para ayudaros. está bueno, Leno era y todo el baña procesúa, parte arzco procesúa, busca cultura en vida y de ella Villatu. forma man, eta bidali e, formulariaren bidez. Eta e, gauza praktikoak hemen e, e, formularioa goita zazpian aktibatuko dugu, hau da, ez, goita zazpian ez goita behatzean, azte azkenean. Eta bidaliko dizuegu, hemen, par, e, hemen zaudeten guztiei, baina bueno, baita ere e, un parte hartzen duten pertsona guztiei. Eta esan bezala argazkiak eta logoak e, bidaltzeko, e, eh, leheno esan dudan bezala iriz garritasun garapen jasan herriko helburu ekin lotu, eta, eh, bueno, asko gertatzen, askotan gertatzen da, eh, azkenean askenean normala denez denok, e, eh, ba, bueno, dugu asken momentura proposamena bidaltzeko eta batzutan webgunea, Ba, bueno, ez, du, ez du oso ondo nartzen hau, ez? Orduan, beti esaten da e, e, formularia bidaltzen dezutenean, jaso behar dezute zuen korreora eh, kopia bat. Eta hori da, bueno, ba, honekin konfirmatzen dugu ondo bidali dezutela dena. Ez bat dezute imeia eh, jasotzen, beti eskatzen dizuegu mesedez bidaltzea e, korreo bat eta horrela ziurtatu bezakegu dena ondo doala edo ba, jaso ez badegu ba, elbide horretatik ere jasotzen ditugu proposamenak. Eh, bueno, la propuesta de envío de, de, de actividades se abrirá dentro de dos días. Activaremos el formulario que os lo enviaremos, también enviaremos a toda la base de datos que, que forman las jornadas eh, y es, la fecha límite será el 1 de junio para enviar propuestas, porque y luego ya ahí empezamos a trabajar en en lo que es el programa concreto y, y necesitamos tener ya eh, todo. El, una vez recibidas propuestas, solemos contestar enseguida si, si, es, si están dentro del programa o si hay que hacer alguna modificación, como os decía también con la ayuda de, de Iñaki y Arrieta. Y luego eh, solemos dar forma al programa entre, entre junio y julio. Muchos de los que estáis aquí ya lo sabéis. <laughs> Suelen ser videos complicados con las vacaciones y tal, pero bueno, siempre siempre llegamos. Y luego la presentación se hace en septiembre, eh, a principios que, que solemos informar. Y bueno, esperamos que ya este año podamos hacer una foto con un montón, con un montón de gente que eh, los últimos años han sido un poco, un poco raros. Y luego, como os decía, bueno, es verdad que las jornadas se centran sobre todo en el mes de octubre, pero solemos ser flexibles y, y si en septiembre o noviembre hay propuestas, pues se, se suelen admitir. Una cosa que no he mencionado, pero eh, que, que siempre decimos, que quizás hay veces que, que podéis tener entre manos algún proyecto que, que ya lo tenéis un poco trabajado, que os parece que que puede encajar en las jornadas, ese tipo de cosas también se hace no hay por qué crear algo de cero muchas veces se puede modificar un programa que ya tenéis, un evento una iniciativa, una colaboración con alguien y, y que vaya en, en, en el programa, ¿no? es todo bueno, a hablar y si tenéis dudas pues, eh, plantearlas mi que solo si hay espero detener Orja esta, bueno, Saran eh, Chakwadi uh, bota Vota. Ah, no nos queda claro cómo participar, ¿no? Arigara y la comentario. Para participar eh, en las jornadas, como he dicho, al final es a través de la página web de Guipúzcoa Cultura. Eh, la manera en la que se materializa el envío de la, de la propuesta para participar en las jornadas. Eh, al final, eh, sí que es verdad que, como decía antes, lo que se ofrece es eh, la coordinación del programa y la difusión, pero digamos que cada participante de las jornadas tiene que eh, trabajar la propuesta y pues, bueno, encontrar... Eh, el, el lugar, la fecha, las horas, es decir, desde la oficina técnica no se, no se hace una programación, no, no recibimos propuestas y ponemos nosotros una fecha y un lugar, eh, eso eh, hay que presentarlo a la hora de, de, de enviar la propuesta, tiene que estar ya, ya hecho. Eh, podemos facilitar, a veces sí que nos llegan propuestas que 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 bueno que sabemos que quizás algún organizador que no tiene eh, nada pues, eh, o que suele tratar esa temática, pues solemos facilitar, pero, pero las propuestas hay que enviarlas ya, digamos, trabajadas. Eh, no sé si he respondido a la pregunta. ¿Nos sé. ¿No escucha? No es menor, ¿verdad? Ah, Marcato. Bale, ba... Ba, hau izan da... Hau izan da, dena, esan bezala... E, Osa, lantzak edo argitzeko, ba, dakazute e, e-maila eta e-mailarekin ere telefono zenbaki bat, orduan nahi bat ez zute e, galdera bota beste gunen baten edo, ba, bakizute horregongo gara erantzuteko. Hortanik agurtzeko aprobesatuko dut, atzera eta aurre bile naiz tarte, tarte honetan. Mila esker, parte hartu zuen lagun guztiei. Geixen bat, ba, bueno, ez era gaia dala eta animatuko, aurten animatuko sarien hoiei. Eta espero do, ba, urreko edizinuetan gertatu izan da moduan, gaia, gai batekin hasi eta betiko izatia zuek bide lagun ekimen okimen honetan. Eskerrik asko. A ver, igual estamos un poco, Ariana de ir a curso en comentario. ¿eh? igual estamos un poco despistados cuál es el lema de este año. El lema es Ondarea Loratus Gosatu, patrimonio sostenible. Y sí, eh, os enviaremos a todas las personas que habéis participado la, la presentación de, y también lo hemos grabado, que eso lo poníamos en el email, pero ahora no se me voy a decirlo, pero os enviaremos también la, la presentación grabada y la... La, el PowerPoint que hemos difundido en euskera castellano y os mantendremos al tanto para el, el webinar que hemos dicho de los objetivos de desarrollo sostenible vale va, va ya está va astelena onizan eta arreman eta vale aur Mm hmm.